Arratsaldeon, batez be torrean prentsa guztiari. Bueno, hau da gure danon bai abadino, bai atxondo eta bai lorriok batuta dinun apur bat prentsa berko bat. Baserria botatzen ikusi ditugun paraje hauetan, elkartu gara Durangaldeko hainbat herritako biztanleak abiadura handiko trenaren obrak behingoz geratu ditzatela eskatzeko. Urteak dira gure bailaran txikizioa ekidin nahian herritarrok antolatu ginela, eta orain ere bueltan gatoz. Durangaldeko talde eta norbanakoak harremanetan eta saretuta gaude, bailarok defendatzeko, AHTA gelditzeko. Osasun sistemaren krisian murgilduta eta konfinamenduta egon garenean, obrek aurrera jarraitu dutela zelatu nahi dugu. Hainbat irizbide egin dituztela eta baita herriko eraikin eta baserriak eraitzi ere. Hala nola, Mendiolako Mendilibar erdikoa, eta Gosentzia Agirre baserriak, eta Atxondoko Maixu Maistren etxea. Dagoeneko kamioien joan etorrien eta inguruko lurretan sortzen ari diren eragozpenak jasaten ari dira baserritarrok eta herritarrok. Bailar hauek zatitu, kutsatu eta sorpetuko duen proiektu hau geratzeko diogu. Garapen eredu honek pertsonen ongizatea baino, enpresa konkretu batzuen irabaziak baino bultzatzen ez dituelako. Eta horren ordaina amalurraren txikizioa da. Herriak zatitu eta kutsatzea eta pertsonak sorpetzea da, epe labur zein luzera. Bizi dugun egoera honetan, inbertsioak gastu sozialetara bideratu ordez, obra faraonikoak egiten jarraitzea zentzugabea izateaz gain krudela dela deritzogu. Diru kantitate ikaragarrien xautzea suposatzen du. Esaterako, Abadinotik Bergararako zatiak 175 milioi euroko aurrekontua du. Eta kilometro bakoitzeko mantenu kostea urtero milioi erdi eurokoa. Kontuan izan dezagun, HTaren metro batzuetako gastua kulturara bideratutako 2,5 milioi euro bezainbestekoa dela. Eta 186.000 autonomori bideratutako 3 milioiak bezainbestekoa. Edo kilometro bakar bat egiteak duen kostuarekin, Durangalderako ospitale bat eraiki daitekeela. Gainera, berau energia zornitzeko tentsio altuko lineak izatea beharrezkoa izango litzateke. Ondorioz, lehen ere beste herrialde batzuekiko energikoki dependenteak bagara, honek dependentzia hori areagotu eta are gehiago zorpetzera eramango gintuzke. Hori gutxi balitz, aurreko astean argitaratu berri denez, Euskal Y-koa ez litzateke funtzionamendu osoan egongo beste 29 urtean ere. Ipar Euskal Herriko konexioa 2027 baino lehen ez baita planifikatuta ere egongo. Hori horrela, orain arte egindako azpiegiturak zaharkituak egongo lirateke, eta beraz, berriro dena berrizteko lanak egitera. Honek ez dauka ez hainka ez bururik. Kontrakoa esaten diguten arren, abiadura handiko trenaren obra erdia ere ez dago egina. Izan ere, egina bezala saltzen duten hori, obra zibila baino ez da. Eta honi gehitu beharko genioke trenbidea, katenaria, segurtasun sistema guztiak eta trena bera. Atzera bueltarik ez duela sinestarazin nahi badigute ere, oraindik gehiena egiteko badago eta beraz, gelditu daitekela eta gelditu beharko da. Durangaldean antolatzeko eta HTA gelditzeko lanean jarraitzeko gogoz daraigu. Beste mugikortasun baten alde, beste garraio eredu baten alde. Horregatik, datorren uztailak 4 antolatu dugun bizikleta martxan parte hartzeko deia luzatzen dizugu. Goizuko 10 abiatuko Abadinoko plazatik, eta Atxondotik pasa, ostean ekitaldi batean bukatuko da Lehorrion eguerdiko ordu batetan. Bertaratu eta parte hartzera gonbidatu nahi dugu herritar oro. Pedalkadaz pedalkada, aspaldi sortutako mugimendua berpizten ari delako eta elkarrekin HTA gelditzea posible delako. Hartu bizikleta eta zatoz. HTA gelditzea, bueltan gatoz.